Oye, hostia. Hora Euskal Herria eskatuta! Hora! Frantsesek esaten duten bezala, oraingoan bref. Batzuk esaten dute Espainiar estaduan ez daudela preso politikorik. Bakarrik horra begiratu behar dezute, kamara guztioietara begiratu behar dezute, frogatzeko badirila bai, Espainiar estaduan preso politikoak. Alakorik ez dira ikusten preso sozialak ateratzen direnean. Alakorik ez dira ikusten emigranteak espulsatu egiten dituztenean. Alakorik ez dira ikusten etxetatik desjabetze prozesuak ematen direnean. Eta ni posten hau hemen egotea. Hemen egotea esateko, bai, bagerala preso politikoak Espainiar estaduan. Badirela preso politikoak Espainiar estaduan. Eta horrekin batera, orain dela 6 urte terdi kartzelaratu gintuzten. Kartzelaratu gintuzten bakearen aldeko apostua egiteagatik. Eta 6 urte terdi hauetan berretsi egin dugu apostu hori. Eta mila esker eman nahi dizuet guztiei sustengu eta sostenitu indezutelako halako apostua provokazio guztien gainetik. Horregatik zoriona guztiei. Eta bukatzeko, euskaldun bezala sartu gintuzten kartzelara eta euskaldun bezala ateratzen gera. Euskalduna gera eta harro gaude. Independentista bezala sartu gintuzten kartzelara eta are independentistagoa gara ateratzen garenean. Sozialista bezala sartu ginen kartzelara eta are eta sozialistagoak ateratzen gera kartzelatik. Eta orain tokatzen dena da irekitako bidean sakontzea eta irakitako bide hori azken muturreraino eramatea. Etxera, preso guztiak eta independentzia. Eta lehendakaririk onena Euskal Herrian, herria, gora zuek! Crec que és una importància cabdal i, per tant, la seva sortida, però a banda té altres simbolismes, eh? Vull dir, avui estem celebrant el final d'un empresonament d'estat, per raons d'estat, que diuen, fosques i de dubtes de democràcia. I primer celebrem això, i després la seva activitat jo crec que serà una activitat importantíssima. Bueno, lehengo egunean, uste dut permatzek esan zuela, ez? 6 urtez baitu egin dutela, zigortu egin dutela eta ez diotela utzi politika gintzan aritzea, ez? Horrek finkatzen digu hain zuzen ere
banola preso politikoen izaera benetan existitzen den, nahiz eta batzuk ukatu. Eta azpimarratuko nukene izango litzateke bere dudarik gabe, ez? Bere karisma daukan gaitasuna jendeak sentitzen duena baita ere jasotzeko eta azaltzeko, hori da nikuzte dut ere, ez? Ba, askotan lidergoak edo liderrak kolokan edo zalantzan jartzen ditugu, ba niretzako garrantzitsua da bozera emala iren ere bai irudi hori edo persona hori kapasa dena jasotzeko, ez? Ba, sentipen orokor bat dagoena gizartean eta bera ere bai azaltzea bere hitzen bidez, ez? D'entrada diria a tots aquells que diuen que a l'estat espanyol no hi ha presos polítics, seria com dir, per ser que no hi ha presos polítics, l'expectació que hi ha avui aquí crec que no és habitual. Per tant, és obvi que qui surt avui de la presó és una persona que ha estat tancada únicament i exclusiva per buscar una solució pacífica al conflicte, i ell, com moltes d'altres persones, aquí òbviament no podem oblidar, han estat tancades a la presó injustament, i per tant el fet de que surtin, el fet de que recuperin la llibertat és una recuperació també de l'alenada i de l'esperança i de les ganes de que tots els presos surtin al carrer, en primer lloc, i en segon lloc doncs, que el País Basc pugui aconseguir allò perquè tantes persones han lluitat, que no és una altra cosa que la independència, el socialisme i el feminisme. Por fin, Arnaldo Otegi recupera su libertad, una libertad que no debería haber perdido nunca, porque la sentencia que le condenó por colaboración con banda armada seguramente es una de las sentencias más injustas y significa haber escrito una página negra en la justicia democrática del Estado español. Y confío que de ahora en adelante todos aquellos que han tenido responsabilidades públicas en España se den cuenta de que el camino de la reconciliación, de la paz y del respeto a los derechos políticos y civiles de todos los ciudadanos es el único que nos va a llevar a una España diferente de la que hoy tenemos. Arnaldo urte luzez ekarpen handiak egin ditu euskal politika gintzan, ezker abertzaleko politika gintzan, eta nik uste dut, hemendik aurrera ere ekarpen horiek ba, guztiok eskertuko ditugula. Ba, Arnaldok beste politiko batzuk ez daukatena dauka da entzuteko ahalmena. Entzuteko eta bueno, azterketa politikoak entzun ondoren egiten ditu eta nik uste dut horrek garrantzi berezia ematen diola. Orain Arnaldo ateratzeak markatzen duela iragan bat eta etorkizun bat, iragan bat nun ohikoa izan da epaiketa politikoak, nun ohikoa izan da injustizia, nun ohikoa izan da inposizio bat egin nahi izatea potere politikotik potere judizialak lagunduta, eta espero dute honek markatzea etorkizun bat horrelakoak ja gertatzen ez diren eta benetan ideiak eta proiektu politikoak gauzatzeko momentu bat zabaltzen ote dan. Esperantza eta espektatiba horrekin etorri gara honetan.